Bai maian partetik, aurten hirugarrengo edizioa da, ia 200 lan aurkeztu dira, eta lehengo edizioan 150 izan ziren. Horrenek esan nahi urtetik urtera, ba, gero eta partaitza handia badagoela. Eta bereziki da azpimarratzekoa, bai DBH-en eta bai batxilergoan zuen maian egon dan parte hartzea. Ze gaina zuen maian ja borondatezko lan bada, libreki hartzen duzue parte, eta horre ba meritu gehiago daka. Eta batxilergoan adibidez asko egoa da. Eta kalitatean aldetikan ere oso posi gaude, lan oso txukunak eta irudimentsuak egitu ditugu. Eta ez bakarrik irabazi dabenak, baita parte hartu daren beste askotan ere bai. Gai dagokionez, aldaketa klimatikoa, integrazioa eta berdintasuna bai puña askotan ikusi da. Eta hori ere pozgarria da. Eta gero, hau da hirugarren edizioa, ikusi dugu urte hauetan izen batzuk errepikatzen nahi diala, eta horrek esan nahi du lana dagoela eta talentu ere badagoela. Orduan, eta batez ere azpimarratu nahi pixkat neski dagokionean. Ez gauza bitxua gertatzen da, adin hauetan neskak zerate batez ere irabazten duzuenak, neskak zerate batez ere irabazten duzuenak, eta gero ez dakigu zer pasatzen da, neskak desagertzen gerela literaturatik. Orduan, jarraitu idazten eta jarraitu irakurtzen, eta bere etorkizun batean nolako liburuetan ez ezik, pues bestelako zuen liburuetan ere dakogun aukera zuen lanak irakurri ahal izateko. Bale? Neskeri mutieri mezu berdina, baina neskeri berezeki. Bale? Zorion. Ale hauetan sartzen dira bi urtetik behin itxeko asmoa daukagu, eta ingoan egongo dira 2018-an idatzitakoak, sarituak, kaioa enpresakin du, eta egongo dira hauek, bueno, zuheri emango dizuegu, erazlieri, epaimaikidieri ere bai, eta txepako itzera eramateko, eta gero egongo dira liburutek izan, euskara eta kultura zailan ere bai, eta web horri izan ere bai ikusi halko da liburua deskarratzeko moduan. Eta hori, pixka gogorazteko hori dala gure asmoa, bi urtetik behin, jarraitzea liburuzka itxen, hori urte zaigulako garrantzitsua dala hau ere, gure artian eukitzia eta gordetzia zuen lana ona izan dalako, eta mire zen dala. Eta hon ja, importantien azaltzia eta sortzia. Bueno, pare bat gauza. Guztira hau eta sortzi saritu izan zerate, hiru taldetan banatu zaituzte gu. Sariak hor daude, zuen izena dago ipinita bakoitzean. Bruna, santo, zote. Liburu arraro eta magikoa, estitxu arregian zela. Zaborrontzia, Goiuri Marcos Etxeberria. Nati Oiarzabal Uarteburu. Ansola Arrieta. Goirik Txikiena, Asier Orbea Rivera. Nigo Merino Corbellón. Egun bat ondartzan, Markel Ortiz Etxeberria. Egun euroko bonua eta liburua, inorrez da txikiegia, Malen Etura González. Arriola Mendieta.